Bueno, gaur Martiñu Galde Foroaren saio ezoikoa izango da, ezoikoa hori telematikoa izango dalako utxutxik, ez da. Eta azken lau hamarkada hauetan zintzilik dagoen afera bat izango dugu izpide. Jose Miguel Etxeberria Álvarez Naparraren bortxazko desagertzea. Ekainean 41 urte beteko dira Naparraren arrastoa galdu zenetik, Ziburun, Ipar Euskal Herrian, izan ere han errefuxiatuta zegoen, eta komando autonomo antikapitalistetako kidea zen bera. Familiak eta inguruekoek egindako alegin guztiek ez dute lortu orain arte Naparra aurkitzea. Hala ere, bide bat eginda eta bide hori azalduko dugu bi lagunen bidez, Jon Alonso idazlea batetik, Naparra kasu irekia liburuaren egilea, eta, bueno, Jon, kasu irekia horretan jarri behar dugu azpimarra. Bai, bueno, arratsaldeon, bai, hain zuzen, egon izan dira saioak epaileen aldetik eta kasua izteko, baina gaur da eguna, irekita dagoela epaitegian, Nazio Batuen erakundean eta gizartean ere bai, ez? Eneko Etxeberria Álvarez, Naparraren anaia, dugu beste izlaria. Zuk non dago Naparra galdetu ordez, non duzue Naparra? Esaten omen dezu. Aspaldidanik kontua, ez? Non dago ematen du behar bada bere kabuz non baiten egon zitekeela edo horrela, ez? Baina nik uste du non duzue Naparra esaterakoan, ba, bueno, argi guzten da, bortxazko, desagerketa bat izan zela, anaiaren kasua, eta Jon Basko Espainol taldeak eraginda. Horregatik beti non duzue, Jose Miguel, bai. Apelatuz. Bai. Bueno, bide batez, belaunaldi baten historiari ere pintzelkada batzuk emango dizkigu, 50ko hamarkadan jaio eta 70ko hamarkada hortan, ba, burruka politiko sozialean bete-betean sartu zen belaunaldiari buruz. Eta, bueno, formatu berezi hontan, hori bai, ba, etxetik saioa jarraitzen ari zaretenok izango duzu aukera, badaukazue aukera, Naparra Foroa traolaren bidez zuen galderak, iradokizunak edo iruzkinak bidaltzeko eta eskartuko dizuegu, ba, hoxe bidaltze badituzue. Eta besterik gabe ja hasiko gera. Jon, zuk hurbiletik heldu diozu Jose Miguelen historiari, izan ere, biok ikaskide izan zineten, jesuitan ikastetxean, biok Iruñako erdialde hortan gertu xamar bizi zineten, adinkideak zineten, giro beretsukoak ere bai, eta orduan, bueno, bazuretzat Jose Miguel Etxeberria zan nola baitxe gutariko bat. Bai, nik esaten dut, hori galdetzen diaten ean, badela, obazela, persona bat nire bizitzakoa dana, txikitan ezagutu genuen elkar, gero berak errepikatu zuen kurso bat, eta ja gero pizkat gazteago ginenean ere, orduan segurutik aldenduago geunden, edo ja bakoitza bere bidetik eta bar, baina beti ere bada persona bat ezagutu duzuna, eta zure munduko parte izan dena, ez? Orduan beti hori hala denean, kasuari heltzeko garaian, ba, nik uste dut horrek gehigarri bat edo ekartze guela, ez? Edo beste jarrera bat, ez? Azteko ulertze bat, bere bidea ulertzeko modu bat. Bai, nik uste dut oso importantia dela kasuntan, bueno, kasuntan eta normalean kasu guztietan edo gauza guztietan. Testu ingurua ezagutzea, ez? Garai hartako 80. Urteko edo 78. Urteko testu ingurua ezagutzea, ez? Hain zuzen ere, ezin daitezke gauzak ongi ulertu, ez pauzu ezagutzen orduan ze gertatzen ari zen Euskal Herrian eta Espainiako Estatuan eta bar,
Ni bakit batzuk esaten dutela hori kasik terrorismoaren apologia egitea dela, baina niri aldiz iruditzen zait hori ukatzea, testu ingurua ezagutzearen aukera ukatzea hori trampa egitea dela. Osea, gauzak ezin daitezke ulertu ez badituzu jartzen testu inguru historiko gertatu da diren testu inguru historikoan, ez? Eta bide batez, belaunaldi baten erretratu egiten duzu nolabait, Che Guevara izan nahi omen zenuten non belaunaldia, ze zaugarri zituen belaunaldiak? Ba, nik Che Guevararena esaten dut nolabait esaldi bakar batean laburbiltzeko pixka bat edo gure belaunaldiaren ezaugarria jartzeko, ez, esaldi bakar batean edo, baina guri gertatu zitziguna izan zen, esango nuke nik, bintzat, Franco hiltzenean nik 17 urte neuzkan. 80. Urtean, 22 urte. Jose Miguelek ere berdin. Transizioa deitzen den garai hortan eta bar, ez? Batzuentzako modelikoa izan dena, baina beste batzuen iritzian bintzat horren modelikoa izan estena, eta alderantziz, violentzia gertaera asko ezagutu duena, ez? Orduan, gure belaunaldiaren ezaugarri nagusia zen, garai hortan interes politiko oso bortitza zeudela, transizio hortan, gauzak etziren bat ere garbi, 81 gertatu zen Tejerazo esate batera, orduan 80. Urtean oraindik ez genuen erabat sinisten Espainiako estatua iritsi zitekenik demokrazia formal bat izatera eta bar, eta orduan gu, orduan 18-20 urte geneuzkan, ez? Orduan, gure sozializatzeko momentu hura, bizkat etxetik ateratzen azteko momentu hura, gertatu zen giro politiko berezi horretan, bortitz horretan, eta horrek nik uste dut asko markatu gintuela, eta hori da, behar bada gure belaunaldiaren ezaugarri nagusia, politika denean zegoen, eta danok politikari buruz jarrera bat agertu behar genuen, eta barrez. Hori gero ja, zango nuke ez dela sekula gertatu, ez dakit gertatuko den inoiz, baina oso momentu klabea izan zen, ez, historian. Komprometitzeko garaian. Bueno, garaiko ezaugarrietako bat idazten duzu, sektarismo berezkoa zela, hori aipatzen duzu, baina aurrerago hitz egingo dugu sektarismoaz ere. Eneko, zu gaztexiagoa zinen, 17 urte betetzeko izango zenituen, zure anaia desagertu zutenean. Nola gogoratzen dituzu hori albiste hori jaso zenuteneko egunak etxean, familian? Bai, anaia desagertu zen urtean, nire 1980 esan duzun bezala, 17 urte betetzear nengoen, azaroan eta bar. Asuntua da ere, niri anaiaren ere kasua aldez aurretiken ere nolabait eragintzi dela, kasu horrek. Aurreneko gauza, zure etxe bertan, 30 zea, lagun, indar polizialetakoa jutea, anaiaren bila, anaia etxetiken jun, eta zenolako aldaketa izan zen horien ni batzutan pentsatuta ere, 15 urteko mutil batean, ez, 2 urte aurreago izan baitzen gertaera hori, eta ordura arte, zure etxean ikusten zenuna bizipenak eta danak, zeharo aldatuta derrepente, ez, anaia beste aldera jun, orduan ja bisitan eta bar. Ja, zentratuko naiz pixkat bestena jungo naiz ez, baina ez pixkat ikusteko ere ja aldez aurretiken nolako aldaketa. Nola enteratu ginen gu? Bueno, ja, anaiaren kidek eta horrela, bi egunetan agertzen ezela eta abokatuari baita ere abisatuta eta horrela, pixka bat horrela, eta Beñat Etxeberri zen, orduan anaiaren abokatua, beren bitartez Ofrako paperak legeztatzeko errefuxatu politikoa bezala lortzeko eta ditu zigun Iruñako etxera, aitak hartu, eta etzeola horrelakorik, baina Baionan, epaitegietan, Jose Miguel izeneko eta hegoaldeko mutil bat, errefuxatu bat, atxilotuta zegoela esanez,
Ba hori, ba, ja pentsatzen genuen hori, bi egun ezer jakin gabe, ba, bueno, ba, polizia ba, txilo hartuko zuela edo, eta area jun ginen, egoatzen naiz, area jun, gurasok eta ni, eta bertan ere bainat zegoen. Momentu hartan, ba, epaitegiaren atarian ginela eta ba, bueno, ikusi genuen nola ba, poliziak, ematen zuen zea, eskuburdinez lotuta, gazte bat, eta gu hasi ginen oiuka, ez, Jose Miguel, Jose Miguel, eta derrepente, ba, biratu intzen, eta bai, Jose Miguel izenekoa, baina ez Jose Miguel, bueno, ez gure anaia, bai. Eta orduan, orduan ja zizen, ja, ba, pizten zea lehen da biziko alarma, ez, ui ba, beste iketze hola, eta negoatzen naiz nola, ba, hori, bainat, barnera sartu, han egon zen, ba. Jon, 2017an jaso zenuen Tene Mujika saria proiektu hau garatzeko eta ba, asko luzatu zaizu lana. Pentsatzen dut hasieran uste izandakoa baino gehiago. Nik detektibe lana egiten ikusten zaitut liburu irakurrita. Egia da, badagoela ikerketa lan bat, hori hasi nintzenean, nekien, eren uste horren beste denbora hartuko zidanik ere, baina bueno, ba, alde batetik ni pentsatzen nuen alik eta gehien, o, saiatzea, alik eta gehien jakiten ba, Jose Miguelen ibilbideaz eta gero desagerketa bera ba, nolako izen zan, edo altzan punturaino bintzatu hortaz aritzea, ez? Gero gertatzen dena da, horretan ari nintzela gero ere hasi nintzela ikusten, derrigor, ezinbestean, bitartean familiak ordutik ona pues, egin izan duen gestio guztiak, egin izan dituen gestio guztiek, mugimendu guztiek eta gestio guztiek Jose Miguelen gorputza aurkitzeko. Ez? Orduan hori egin ahala ba, konturatu nintzen, joan nintzen konturatzen, hasieran nik kasu bakar bat bezala ikusten duena, ba, berez, etzala kasu bakar bat, baizik eta bi kasu bintzat, ez? Bi kasu bata zen gertatu zen 80. urtean eta gero handikona gertatzen joan dena, ez? Orduan bueno, horrekin eta gero berriz zabaldu zen ez kasua egontzalako induzketa hori Akize inguruan egiteko aukera eta bar, ba bueno, luzatzen joan zen, eta ja momentu batean, bai Debako udalak, bai elkarrek ere, esan zaten, bueno, bai itxoin dezagun, bintzat, ikusi arte ze gertatzen den induzketarekin, eta bintzat, amaiera eman alizateko liburuari, ez? Amaiera zegoenarekin, baina amaitu. Liburuari ez kasuari. Babe, liburuari, jakina. Eta gertatzen da, ba, segitzen danez luzatzen bigarren induzketaren kontu hori, ba, azkenean ja momentu batean erabaki genuen atea behartzela zegoena, pentsaturik, bueno, onaino iritsi gara, hor dago nolabaiteko laburpen bat, eta hemendik aurrera torriko dira, torri behar direnak, ez? Bai. Ze metodologia jarraitu duzu, hori informazioa bildu, dokumentazioa baita ere, eta gero ba, hori antolatzeko? Hume, hasieran aski garbi neukan, bueno, ba, hemeroteka eta bar, bai egunkariak eta bai aldizkariak eta astekariak eta bar, horiek danak behiratu behar nituela eta liburu batzuk ere bai, eta bar, hori alde batetik, eta gero ahozko iturriak eta bilatzeko hasieran ba, enek hori eskatu nion referentzian bat, o esan esateko noren gana joan ninteken azteko bintzat, eneko hainbeste izen, hainbeste kontaktu pasatu zizkian, eta gero gertatzen dena da, norberak ere ikusi itzegina ala eta ikusi ala eta irakurri ala eta datuak kontrastatu eta gurutzatu ala, bos, badoa ikusten nondik segitu daiteken, torduan, ba, bueno, pues, gauza batek beste batera eramaten zaitu, edo elkarrizketa batek beste elkarrizketa batera, eta horrela joan, neiz, batzutan bidea mozten zen, izan dalako jendeak esan duna, ez nik ez dut hortaz itzegin nahi, edo aztu zait, edo ez dut nahi, dena dalakoan gatik. Baina, bueno, batzutan mozten zen bidea, eta beste batzutan aldiz segitzen zuen, da, eta hor dut azkenean ja, informazio guztia jaso dudanean, ba, bueno, ba, hasi nintzen ordenatzen, eta nahiko gauza
adarrasko dituenez asuntuak eta nahiko informazio kantitate handia dagoenez, ba, bueno, azkenean ordenatu dut gutxi gora bera kronologikoki. Bueno, 80. Urteko gauzak kronologia bat izegituz eta ordutik onako familiaren kasuak ere, pues, kronologikoki gutxi gora bera, argien hori salakoan, ez? Eta hala ere hori nahiko galimatiaz dago, baina hori kasuak hori daukalako, ez da? Bai, oso hori... kafkiano adjetiboa nik uste dut asmatu zela hau bezalako kasu bati aplikatzeko, ez? Oso egokia da. Hala dalako, baina adarrasko ditu, Frantziako poliziak egin zuen ikerketa, gero epailean aurrean da hemengo hasierako urteetan egin ziren gestioak, kasua itxi berriz ere ireki tartean sartzen dalako konfidente baten lekukotasuna, bon, bai, baditu adarrasko eta orduan horregatik, bueno, ez dakit, dana oso argi ukitzea ez dakit oso errezadan, baina, bueno, ni hortan saiatu nahiz bitzat, ez dakit. Bueno, poliki-poliki argituko diguzu aldana, hemen ere izango da, dana. Bere garaian, hori, ba, hainbat hipotesi azaldu ziren, ez da, Jose Miguelen desagerpenari buruz, eta tartean, hauxe, momentu batean, eta militarrari leporatu zioten komando autonomoek Naparraren desagertzea. Bai. Bueno, niko bertan, hor, ez komentatzeko, ez? Ez komando autonomoek talde desberdinak ziren. Ez zegoen horrela egituratuta zea talde bakar bat bezala. Orduan, talde autonomoetako, ba, talde batek edo horrela izan zela, batez ere, bueno. Bai. Bueno, euren artean ere bazituzten beren gora berak edo. Bueno, hainbestek eta hainbestek euki izan duen bezala, bueno. Dena den, bai, talde batek momentu baten ere aldizkarian egiten du, elkarrizketa bat ematen du ere aldizkarian, eta orduan zabaltzen du eta izan ote den susmoa, ez? Bueno, torduan hortik aurrera, bueno, ba, horrek ere bere ondorioa eduki zituen, bueno, eta komandoen arteko tirabirak sortu zirelako, edo aurretik baldin bazeuden, ba, are gehiago okerragatu ziren. Nik uste dut, familiari seguru asko horrek ez ziola laguntza ondirik eman. Batez. Horri izan ere, momentu batean, eneko, hori, anabasartan, familiak ezker abertzalearen laguntza ere galdu zuen, ez da? Eta gestoretakoen boikota ere bizi izan zuen. Nola egiten zaio aurre olako bakartze egoera bati? Bueno, bakartze ezkerrak ere batzutan, bueno, batzutan ez. Gu bentsat izan dugu inguruan, gurekin, ba, lanean eta gurekin aritu diren, ba, jendeak. Eta azken finean hori denborak gauzak edo uzten ditu bere puntuan, ez, edo bere nola esaten da, behar den tokian edo esan da. Gogorra izaten da, ben, pentsatuta baita ere, ba, jode, ba, zu bezala pentsatzen dutenen arteko edo haien, ba, horrela nola baiteko, bogatzen esan dezagun boikota, baina, bueno, ulertu behar da ere, bueno, gogorra guretzat, hombre, hoi garbi dago. Jakin behar da ere garai hartan, komentatu du naleno ere Jonek, ez? Ze kontestua ginen, ba, lau talde armatu gure ezean, haien arteko, bueno, sektarismo esaten den modu hortan, ba, bueno, ba, behar bada bai. Gero oraia, bueno, guk argi genuen, dena dela, hasieratiken, ba, Jose Miguel desagertearen zea egilea, bat hori un basko espainol izan zela, hori, guk hori izan dugun zean, eta gero, nik uste dut denboraz, eta, bueno, egintzak edo agertu diren aztarnak eta guztiak, hortara dijoala, ba, zalantzari gabe, bueno, ezin daia, bueno, ez da, zalantzak jartzeare, ez du, bueno,
ba, momentu hartako egoera ba, zehatz bateko kontuak izan zirela bai. Eta, mina handikoak, ez, bai. Eta, baina hipotesi dantza hartan, bueno, segurasko gainera, apropos eragindako hipotesien dantza, ez da, hor, zuek hasieratik esaten duzu, etzen duten zalantzarik izan, oda, nor zan Jose Miguel jasakertarazi zuena. Egia, hori garbi genuen, aldez aurretik ere, ba, EFE, zea, kazetari, zea, agentziak, estatalak ere, baita ere bota zuen, ba, autonomen arteko, zea, esaten bezala, ajuste de cuentas bat izan zela, fuente solvente de Francia, ez dakizeta horrela, baina hori, baina ez guakarri gure kasuan, lehen dez aurreti perturren kasua, eta beste hainbat eta hainbat kasuetan beti ere, hortan dago, zea, hori ere, gerrazikinaren parte bat da, ez, ba, beti, zalantzak sartu, batean jo, bestean hori, eta ber, zer, lertu nahian bezalako kontuak, baina, bueno, gu behintzat hasieratiken. Gero ere, ba, izan dako, eta bueno, ere komentatu dezake jonek edo, ba, gero izan dako elkarrizketak, beste aldean eta bar, ziurtatuta asuntu ba, osea, gu garbi genuen, gu garbi genuen, gerra zikinako beste atal bat zela. Ez? Eta zehazki joan, batalion basko espainol jakinen, momentu hartan? Bai, bueno, logikoena, hoxe, hori da, hori pentsatzia, ez? Nire iritziz behintzat. Beti gertatzen dena da, gauza bat eguneko egunean seguru ez badakizu ze gertatu den, beti geldituko zaizu, o gelditzen alda duda txiki bat, edo, bueno, duda bat, ez? Baina, ikusten bali mauzu, alegia, ez dakigune ze gertatu zen, dauzkagun frogak danak dira zeharkakoak. Baina, azten bali mazare ikusten dauden frogak, bueno, pues, hainbesteko frogak edo deklarazioak, azteko bataion basko espainol existitzen zen eta erakunde bat zen, eta gainera oso oker espanago orain ja izendatuta dago erakunde terrorista baita ere, oso oker espanago, ez? Bueno, ba, hori existitzen zen, ez? Da, horiek rebindikatu zuten, bueno, pues, hori da datu, lehenbiziko datua, ez? Bueno, gero dago, familiaren postura oinarrituta dago, haiek ere egin zituztelako beren elkarrizketak besteak beste baetako jendearekin, eta haiek ziurtatu zietelako, ba, haiek ez zirela izan, hori beste datu bat. Gero, ni niretzako, jo, ez dakit asko esatea izango dan, baina nik uste gaur egun, badakigula, epaileek zer nolako joera politizatua eukitzen duten askotan estatu honetan, ez? Ba, nik uste dut hori, bueno, askok pentsatzen dugula gaur egun, ikusita, pues, esate batera, Katalunian segartatu den, eta bar, ez? Edo, Altsasuko gaztekin, eta bar. Begiratzen balin bauzu, epaileek nola tratatu duten familia, eta nola atenditu, o bezan nola ez dituzten atenditu beren eskaerak, nahi zutenean alderdi o bide hortatik ikertu, bueno, pues, horrek ere niretzako bintzat edo, ba, beste datu bat ematen du, ez? Lehen aipatu duzu Kafka, eta izan ere liburuan hori aitortzen duzu Kafkarekin topoian egin izan duzula, ez da? Zenbait momentutan, eta batez ere hori, ba, hain zuzen ere, indar polizialei eta pailei, bai alde batekoak eta bai bestekoak, hau da, Frantziakoak eta Espainiakoak, dagokienean, ez da? Hor zenbat atzera aurrera dagoen, zenbat, ez dakit, ez azaltze, zenbat, oztopatze, azkenean, hori, dana, ematen du dena, enkazu argitzea oztopatzeko dala, ez da? Esate batera, irakurtzen bali mauzu Frantzian egin zan instrukzioa, ikusten duzu, esate batera, ba, Patxiku Etxeberriak hainbestetan deklaratzen du jendarmen aurrean, eta behin da berriz esaten dira, bueno, baina badago rebindikazio bat, eta zergatik ez duzue diligentziarik egiten bide horretatik, esate batera komunikatu batean esaten dute, Batallón Vasco Españolek esaten du, lurperatu dugu Txantako inguruan. Eta orduan,
logikoa izan liteke juez batek esatea, bueno, ba egin dezagun, beitu dezagun inguru hortan, erabil dezagun gure botere judiziala, ba hor behar bezalako miaketa bat egiteko eta bar. Ez zuten ezer egin. Familia joan zen lagun batzukin, hor inguru hortan begiratzera. Gutxira ere izan zen, Batallón Basko Espainolek esan da, su prefetura bidali zuela krokisa bat, non adierazten den, non zegoen lurperatuta. Bertatiken ere, zera jendarme, zehaztuta zenolakoak, atera zutela, eta, bueno, baina, bueno, frantziarrek ez zuten... Sistematikoki horretara ez dute behiratzen, eta aldiz, aprobetsatzen dute esango nukenik, ba, detenitzeko, ez da gizen bat errefusiatu, haiei galdetzeko, bueno, esaten zu, bueno, guztiz instrukzio eskasa, baina horretaz aparte bideratua toki batera eta nahita, ez? Da beste gainerako alde batera utzita, ez? Da hori esate batera orain katedra Unesco katedra EHUko zea, Unesco katedra kadira zaitakoa hor bere txostenean argi eta garbi uzten. Txosten bat egin du publikatu dena ondala ilabete batzu, ilabete edo ez, edo ilabete bat izango da atera dela edo holako zio. Martxoaren 24an. Jon Mirena Landak zuzendutako txostena. Ta bestea beste ondorioetako momenti ta beste batzuk eginako bai. Eusko Jaurlaritzak enkargatutako zea, ba txostena, ba Jose Miguel kasuaren ingurukoan, bai. Ta ondori etako bat da, ba, kasuaren ikerketa Frantzian egin zena bere garaian guztiz eskasa izan zala, eta guztiz, ez dakiz egitz, zehatz jartzen duen, baina hori. Baina ez hori bakarri, eta baita ere auzitegi nazionalean, hor agerian uzten du, nolakoa izan zen, ba, hori, salaketa egin genuen garaian, eta bost urtez luzez, zabalik egon zen garaian, 1989-tik 2004-era, ofizioz esaten den bezala estatuak ikertu behar zituen gauza, bai epaileak eta bai fiskaltzak, ez zuten ezer ofizioz egin, baizik eta guk eskatutako, gure parteak eskatutakoari, oztopok eta trabak eta... Batez ere, familian abokatuak diligentzia legukotasun batzuk eskatzen zitunean, hainbeste jende joatea deklaratzera, eta bar, segun, bueno, ba, estatu aparatuetako jendea zenean, juezak sistematikoki itxi egiten zuen bide hori. Erabat. Eta nik esango nuke, nik kanpotik ikusita nik esango nuke, bueno, eske Etxeberria tarrak hartu zituzten etzaitzat, esango nuke, nik oso gogorra da esatea, baina ala da ikusten duzunean. Momentu batzutan bintzat bai, ez? Beste momentu batzutan behar bada, igual jarrera ez horren kontrakoa erakutsi dute, baina, bueno, fin. Bueno, eta hori, kasu irekiak adierazten du, ez da? Horrendik ez dagoela, azken hitzik ez dagoela. Momentu honetan, zein puntutan dago ikerketa eta ze ari mutur lotu ote litezke. Lehen aipatu duzu, landetan egindako zera hura, induzketa hura edo, bigarren parte bat geratzen da, zer nundik heldu lekioke, honi, ba hori ikerketak aurrera egin dezan. Zer nahi duzuzuk edo nik. Bueno, ez obezera jo. Bueno, ez momentu honetan nola dabil, pero nola dagoen, dabil ez, baina nola dagoen kasua, bueno, ba, esperoan. Ja horren beste esperoan ari garela, pues, venga, esperoan. Dakizuen ez, 2006an berriz ere ireki zen, ba, leheno komentatu izan duen bezala, estoldetan ebilitako edo, balizko tipo batek emandako informazioari esker, non egon zitekeen anaiaren gorpuzkia landazetan, hor lurperatuta eta bar.
lortu genuen. Hori, tipo hori nortzan behar bada, pixka bat argitu liteke. Barkatu? Nortzen, Arnaud. Ah, bai, Arnaud dela, no ez, bai, hori argitaratuta dago, Iñaki Errazkinek kazitariak ere, ja bere grabazio hori bat ere publiko egin zuen, bere zea guztia ere, zea auziten inazioan rean jarri, tabar. Bai, baina ez, ba, hoi zabaldu zen, lortu genuen, ba, bueno, berriz ere irekitzea lekukotasun honekin. Pako Etxeberriak bere momentuan, 2006ko apustuan, guk eskatuta, ba, egin zuen bere txosten perizial bat, tiponek utzitako adierazpen idatzia bitarte, salindo dela a 140 del metro de la frontera, ematen du zehaztasun batzuk, eskuz idatzitak, area joan ginen ikustea, ba, bueno, eta esaten dituenak nahiko zehaztuta zeuden tokiak eta... Bueno, koinzidetzen zuen, berak esaten zuena, egiten zuen deskripzioa edo interpretatu zeiteken. Bai, zubitxo bat dago larriz egindako zubi bat, handik 100 piko metrora bide bat, zuazti bat hor daudela eta... Bai, hori da, landatan. Bai, landatan brokaz eta labrit herrien arteko eremu bat. Bueno, bi zubitxo daude horregatiken, ba, bi posibilitate zeuden. Pako bere ikerketan, bueno, bere txostenean adierazi zuen A eta B aukerak bezala. Eskatu genuen orduan eta lortu genuen Ismael Morenok erregu eskaera, komision rogatoria ditzen zaiona, ba, Frantziako agintariei eskatzea, ba, han bertan, toki bioietan, ba, egitea, indusketa bat, lekutasun honen arabera, nontziteken eta... zazpi hilabetez egon ziren beren ikerketak egiten, ez? Egintari zea frantsesek, ba, irailetik edo bueno, urriatiken eta 2017ko apilaren 4an ba egintzen endusketa, goiza txalde batez, zazpi hilabetez esaten dizudan bezala kostatu zitzaien, pues bueno, ja, bertan hori astea. Gero, bueno, dakizuen bezala, gorpuzkiak ez ziren agertu. Bueno. Esan behar da, bi toki, Pako Etxeberriak esaten zuen, bi toki zirela posible, A eta B, eta berak ere esaten zuen, berari bizitzen zitzaiola, A zela toki bueno. Probableena. Bueno, ez biak bazuten, sartzen zirela probableena, baino, bueno, bezala, probableena posible litzatekeela A horretan. Eta ara non, zer gertatzen da? Eta Frantziako agintariek, bueno, jendarmeriak eta erabaki zuen, B tokian egitea zulua bakarrik, esaten zutelako base euskatela, airetik ateratako argazki batzuk, eta orduan argazki, 1980garren urteko argazki batzuk, airetik ateratakoak, eta horren arabera, ikusten zela, terreno A puntua etzetorrela bat, konfidente horrek esan dako informazioakin eta bar. Gero ez ziren ikusi argazki horiek, bai adirazitako batzuk ere, eraman genituen. Bueno, bai. Eta bigarren induzketa hori, hau da, A tokiko induzketa hori... Horren esperoan gade horrein. Asuntua da, gero... Eta itxaropenik? Ba, bueno, hori ikusiko dugu, bertara jun arte. Ez, asuntua da, ba, hori, 2017an bukatzen da egun hortan, eta ja guk... bagenekien zer gertatuko zen, fiskaltzak eta epailek eta zer egingo zuten. Saiatu gara, ez da gertu, hor konpon Mari Anton. Eta hor berriz ere, beste urte bat pasa behar izan genuen, erreforma rekurtsoa, apelazio rekurtsoa, batetik bestera, eta azkenean lortu genuen, zer, ba, eskatzen genuena. Bueno, ba, Pako Etxeberriak bere txosten horretan bi toki adierazten balin baditu posible bezalakoak, bakar batean ikuste balin bada edo arakatu behar bada, zergatik enez beste horretan, eta hortan, eta baita ere saiakera egiteko, Arnaduela Nueza berbilatzeko, eta bar. Eta lortu genuen berriz, eta beste erregu komisio bat eskatu zuen. Hori da, Ismael Morenok. Rekurso eta gora eta rekurso bera, eta azkenean juezaren gaineko beste sala batek, ba, arrazoien mantzien, da orduan esan zen, egin dezagun berriz, beste rogatoria bat, atokian begiratzeko. Eta hori, ba, bidalita dago, 2018ko maiatzean, orduan, orain, hemendik utzile egingo du, hiru urte, bigarren induzketa hori zen gaudela. Eta erantzunik gabe. Eta horrendik erantzunik gabe. Momentu gu dakigunez eta gure abokatuak ere, ez du inolako zeharik. Ez dakigu ere, abertzea, hiru alditan ere, hola ez oso sakonen eta, baino galdetu du Moreno, ba, zera Frantziako, zera,
magistrado de enlace esaten denari, eta ez dakigu jaso ote duen ala ez, aber, zergaitiak, eta abarreko kontu, zergatik ez dire burutzen bigarren lan horiek, ez? Eta gero, esatuzu, esperantza, anik ez dakit, baina gutxienez, behitu dezatela, ez? Behingoz, hori da, zan ero... Arajun artetan... Begiratu dezatela. Begiratu dezatela. Ezin duzu baztertu. Begiratu dezagun, eta ikusi dezagun, ikusi dezagun, bai edo ez, ba, ez bada, ez, baina... Eta orduan, ezin bada, orduan, beste alde batu eta tijo beharko dugu, edo horrela, eta bueno, baina, behintzat, zalantza horrekin ez egon, eta ja, hiru urte luzez. Aipatzen duzu beste gauza bat ere, Jon, Espainiako informazio komisaria nagusiko dokumentuak irekitzerik balego, zen nun bait. Momentu batean azaldu zen, hori, Naparrari buruzko dokumenturen batzuk, ote daudenan. Bueno, badago erantzun bat, zulatzea eskatzeakin batera, ba, eskatzen abokatuak, eskatzen zuen, informe batzuk konfidente horri buruz, eta gero baita ere, ba, bueno, pues... Zin horako informazioa zegoen, anaiaren informazioa zegoen, eta normalen beti ukatu izan dute informaziorik izatea, baina halako baten, orain dela, usta, gerir urteko erantzun batean, esaten zuten, dauzkaten paperen artean ez dagoela kasuari buruzko... Arnau hor zartu eta zitekenik edo. Hori, Arnau hori buruzko datorik ezak izan dut, ez dut, bueno, aritu zarete esaten horren beste denbora, ez dagoela ezer, da onde repente esate hor zuen. Bueno. Bietxator, ipatzen dute, ez. Zeharka, bere burua salatu, ez da? Bai. Zukeneko, esaten duzu baita ere, esperantza bakarretakoa, Espainiako sekretu ofizialen legea aldatze hortan daukazula. Bueno, esperantza, baino esan aia, bueno, hemen asuntua dago, zera, egia jakiteko gauza ezagutu behar direla. Eta ez balin badituzu eskua ezagutzeko almen hori direla, ba, klasifikatutako, zera, nola esaten dira, dokumentuk eta bar, ofizialak, nik galdera bat botatzen du. Pentsa daiteke orain Alemanian Hitler emandako lege bat indarren egotea? Hoi, posible behar bat egon goda baten bat, ez dakit, baina ez dut uste. Orduan, 1978ko lege bat oraindikan indarrean egotea dagoen bezala. Dagoen bezala, hau zer da, nik ez dut ulertzen asko. Ez dut... Nola da posible hori? Asuntua da, bueno, lege horrek, edo lege hori esker, estatuak iztaltzen dituela bere zerrikerik edo esan dezagun nahi dugun bezala, ez? Berak egindako kontu guztik eta barren. Eta ez daia gobernuak, gobernuak pasatzen dira. Gobernuak, hori ingo da batena, aurretik egontzen beste alderdi batena, baina asuntua da hori ja da, estatuko, zera, estatuko asuntua bat dela, hor dagona. Hoen hasi, nahi ematen du aldatzekoan daudela eta bar, baina nire bintzat ez duk esperantza handirik, hori aldatuko denik. Borondate politiko baten falta dagolako. Esaten dugu, errekonozitu behar direla, egon direla, hori, bai, noski egon direla, giza eskubideen urraketak, baina alderdi guztietan, eta alder guztietan, ez? Eta bakarrik ematen du, egia askatzen dela gauza batzuetarako eta beste batzuetarako, ez? Eta ez da bakarrik gure kasua, horan duela gutxi, nola gonden berriz ere Mikel Zabalzaren kasua pilpilean, baina Mikel Zabalza bezala San Ferminetako kontuak, edo segertatu zen Lumbierreko, zera, arrolean, edo segertatu, eta hainbeste, eta hainbeste, eta hainbeste, eta hori da, pues bueno, oindiken badaukatelako, zera, nola esaten da, tresna hori. Berme bat, ez? Horretik esaten dut nik, adarrasko dituela asuntuak, hori, judizialak ditulako, politikoak, eta mutaskotakoak, ez? Eta gero lege honekin,
gau, segurutik interesen batengatik gaia segitzen ez duenak ez du jakingo, baina bueno, orain dela ustur la urte PNV-ek egindako EAJ-ak egindako mozio bati esker, ba, onartu zen Kongresuan Madrilen aldatu behartzela lege sekretu ofizialen legea, ez? Baina gero ibili dira 5 urte edo 4 urte edo lako zerbait trampatxo bat eginda tramitazioa atzeratzen. Alegia, uste dut egiten zuten trampa omentzen zuzenketak aurkezteko legeari o lege proiektuari zuzenketak aurkezteko EPEA, amaitzera zijoanean, orduan losatu egiten zuten EPEA. Torrela, ibili dira, 4 urte. Ta, baten batek pentsa dezake, ja, hau hori guztia gezurra izangoa. Bueno, ba, lehen gogunian, oin dela 10 egun edo, El Paisek, esaten zuen, orain aldiz gobernuak esan du, berek egingo dutela legea, baztertu dute EAJ-aren proposamena, baina esan dute egin behar dutela beste lege bat. El Paiseko kazetariak deskribitzeko nola egon diren luzatzen epe hoiek esaten zuen, idazten zuen, por un procedimiento que raya el filibusterismo parlamentario han conseguido, bueno, han ido prorrogando, bueno, voluntate politikoa esa. Hoy da kontua. Bueno, dana dala, a ver, esan dezagon, mendik kanpora ere tokia hartu duela gai honek. 2008ko otsailean Genevan izan zineten, Nazio Batuen Erakundeak gonbidatuta, eta bortxazko desagerketei buruzko lantaldearekin egon zineten, ezta? Han eman zenuten testigantza. Zer espero daiteke bide hortatik? Izan zen, bigarren aldi izan ginela. 2013an, txosten bat, Behatokia eta Egia Dizor Fundazioaren bitartez, aurkeztu genuen anaiaren inguruko txosten bat, eta ja, 2014ko irailean, egon nintzenan ja, lehendabiziko aldiz, bilera pribatu batean, ez? Eta orduan, lortu genuen, ordura arte, hemen, Eusko Jaurlaritzaren 2008ko txosten bat aipatzen duela anaiaren kasua salbu, errekonozimendu ofizial bat izatea, eta pentsan ondiken dator, etorri zitzaigun errekonozimendu hori. Ja, orduan, bere gain hartu zuen Nazio Batuetako erakundeak, bere desagertarazteko, bueno, desagertuen lantaldekoen bitartez, anaia, haren kasua, ja, bortxazko, behartutako desagertan moduan, eta horrek suposatzen duen bezala, zer ekartzen du hori. Gero Nazio Batuek ere ez du horrela xeko zea, nola esaten da, ejekutubo zea izaerarik, baizik eta Nazio Batuek egiten duena da gobernuak zea implikatzea, edo deitzen diote implikatzea horrela xeko kasuak argitzeko bere ahal eginen guztiak egin behar ditu duela. Eta horrein arte behintzat, eta horregatik 2008an berriz ere gonbidatu gintuzken, Jon ere gurekin han egontzen eta, esan ez, Espainiako gobernuak emandako erantzunak eta zeintzaiela bat edezea. Bigarren bizita hortan, niri oso puntu azpien marratzeko mogukoa iruditzen zait, taldeak berak deitu ziela Etxeberria tarrei, eta esan ziela, mesedez etorri, o nahi baldin bazu etorri, eta kontatu iguzue azken 4 urte hauetan, gaia nola bilakatu den, ez? Haiek jarri ziren gurekin erekin, zerremanetan, ez ginen hasierakoan bezala gu haien gana jo. Horregatik, kasu irekia esaten du denean, bueno, hortan ere ikusten da irekia dagoela, bintzat jarraipen bat bat duela, ez? Eta gero, deklarazio horrek ere baditu, gainera hori ara joan da eta bere ala esplikatze dizute, edo esate dizute, ez da, esatute, bueno, hau delitu bat da. Nazioarteko tratatu guztietan, edo zuzenbidean, sartuta dagoen delitu bat, bortxazko desagerketarena. Delitu horrek baditu ezaugarri batzuk. Eta orduan, esate dizute, zeintzu diren. Lehenbizikoa, desagertua, desagerketan parte hartu du estatu batek gutxienez, edo batek edo gehiagok, eta zuzenian ez bada ere, zeharka edo bere mendeko
erakundeen bidez egindakoa da. Edo laguntza... Laguntzarekin, edo... bi, sistematikoki ukatzen zaio informazioa desagertuaren familiari edo inguruari abar. Hiru, preskriba ezina da, ez da, ez du preskribiten, gorputza edo azken hondarkinak edo agertu arte. Delitu etengabea da. Hori gertatu, agertzen ez dan bitartean, horrek esan nahi du delitua egin egiten dela. Indarrean dagoela delitua, esan ezagun, ez dula preskribitzen. Hori da. Eta gero azkenen ez dute. Bueno, eta gainera, onun, esaten, Nazio Batuen erakundean, NB-en sartzeko, hor sartu diren herrialde guztiek firmatu behar dituzte itun, nazioarteko itun batzuk, besteak beste, honen inguruko delituak delituen kontra daudela eta sinatu behar dituzte, eta sinatu behar dituzte itun horiek eta bar, eta sinatzen dutenek eta hori gero betetzen ez dutena sinatutakoa, bueno, hauek egin dezaketen bakarra da, pues nolabait esan txartela erakutsi, ez? Txartel horia edo gorria edo erakutsi, ez? Baina, bueno, teorian behintzat horrek eman lezake bidea, ba beste instantzia batzuetara joateko ere, ez? Uste dut nik, baina hori da nire impresioa, ez dakit. Bueno, eta hemen bertan, aipatu duzu, Jaurlaritzaren enkarguz egindako txosten hori, Euskal Herriko Unibertsitateak egindakoa, gero, orain dela aste, bete, izan zineten Nafarroko Parlamentuko batzorde batean, nasaio batean, zen, hain zuzen ere, anaiaren urte detzazen eguna, 63. urte horrenan, bai, aprilaren 14. Errepublikaren egunean. Errepublika Espainolaren egunean, bai. Eta, bueno, zer, ematen du pixka bat mugitu litekela hemen ere. Euskal Herrian mugitu litekela, kontua? Hombre, mugitu, garbi dago, familia eta ingurukoek ez balin badugu mugitzen gauza, sarritan jai dugula, ez? Horregatik, han bertan ere, zean Nafarroko Parlamentuan, eskaera batean genuen, eta ez ominaldirik, ez horlexekorik, ez baizik eta, bueno, guk egia jakiteko eskubide daukagula, zer gertatu zen gure anaiari, bueno, lehen da bizik, zelenik eta behin, aber, non ote dauden gorpusik ginak, hori izango litzateke horrena, ez? Baina baita ere guk eskatu genuena ere, beraiek implikatu daitezela, ez? Zean, non eskatu beharra dagoen edo zein instantziaretara jo behar duten Nafarroko Parlamentuak kasu honetan, gobernu espainolak sinatutako, nazioarteko hitzarmen horiek sinatutako hitzarmen horiek bete ditzaten eta orduan hori, ezinbestekoa dela haien parte hartzea, baino errazten, gertatu dena jakiteko kasu hauetan eta hainbat kasutan ere. Hori da zehazmeaz guk eskatu genuena. Hor, Nafarroko Parlamentuan. Eta horren barruan, esate batera, bigarren rogatoria horren parlamentuak eukilezaken, nik ezagit noraino daukan edo ez daukan, baina eukilezaken eskumenak erabiliz, presioa egin dezala, bigarren induzketa hori egin dadin, eta, ez? Terrorismoaren biktima izendatu dezaten, beste, historia honen beste pasarte bada, familia joan zenean eskatzera terrorismoaren biktima izendatzea. Hoi birritan eskatu genuen, 2008an bat, Maixa Belasa orduan zegoen zean, hemen biktimaren arretarako bulegoan eta bitartzen genuen, eta beste bat, 2012an. Eta bietan, oinarrituta zertan, Ismael Morenok 2004an emandako, behin-behinean moztutzeko zea kasua oinarrituta, non esaten zen, espreski, bueno, ez gemen daukat, ez gehi ikustekoa da, ez? Ez, markatu, eh? 2004an itxi zenean Audientzia Nazionalean kasua. Horrela dio, autoa, no ha quedado acreditado ni siquiera indiciariamente que la desaparición de José Miguel Echeverría Álvarez alias Naparre Bakunin, cuya realidad jurídicamente tampoco ha quedado acreditada, haya sido tributaria ni de un hecho constitutivo de delito y menos si cabe de un delito de naturaleza terrorista. No se ha probado ni el lugar ni fechas
modo ni cualquier otra circunstancia de las... horrela guztia. Bueno, 2004an horrela itxi zen, eta gero... Larrezpena. Eta gero, hainbat erabaki ondoren hartu direnak, ba, esate batera, ba, terrorismoaren biktima izendatzea eta hori guztia, paper hortan oinarrituta edo pai horretan oinarrituta, pues atzera bota izan dira, ez? O sea, egia judiziala gaur egun dagoen bakarra da ez dela izan desagerketarik. Hala dago gauza. Bueno, Jon Alonsoren liburua, ez da gitera kutsi dugu, hemen dago, ez? Hemen dago. Nik uste bigarren parte bat egitera sueltatuko zaizula. Dana dala, ez da hori bakarrik, eneko, dokumental bat ere badago martxan, egun hauetako batean, esan duzu, grabatzen, jazkenengo grabazioak egiten ere ibili zeratela. Bai, ja, bukatzea dago. Iñaki Alforja eta Iban Toledo, realizadoreak, Lucia Ester, produktorea. Bueno, nik hori, bueno, Jon bezala, Jon gure gana etorri zitzaigun, eta hoi mai gainean jarri zigun, ez? A ber, ze uste genuen, berak asmoa zeukala tenen Mujika saria orkesteko zea, eta, bueno, jo, nola ez? Eta badaki hasieratiken, eta gure neurrean ere laguntza ere eskaini genion. Eta eskertzekoa da, ba hori, Jonen liburua eta baita ere Alforja, Toledo eta ezkerari diren, ba hori, dokumentala, memoria ariketa bat dela, ez? Eta eskertzekoa da, gutxienez hor gatuko dela, ez? Ezke, anztura da okerrena, ez? Kaso hauetan, zer gertatzen den, zer gertatu zen, nola eta bar, ez balin bazaude hor gainen hori, zera, azalaratzen eta bar, desagertzen da kasua, ez? Ezer gertatetu ez baliz bezala, ez? Eta nik horregatiken eta mena proetxatzen dut, ba, oi, Joneri, ba, eta Iñakita bere taldea egiten ari den lana eskertzeko. Bai, grabaketak ja, kasi-kasi ja hor, ezer gutxi falta dira, ja, horren muntaian, hasi ginen nahiko, ja, duela, bai, horreneko grabaketa, ba, nire amaren urte betetzean, izan zen bere etxean, 2018ko maiatzaren 16an topa egiten gainetik, ba hori bigarren erregu komisioa lortu genuelako, ez? Hori izan zen aurreneko aldiz ja hasi ginela grabatzen. Gustatu zu 3 urte daramatzagu, ez? Tartean ere amaitza egun eta bueno, hor dago jasota bidana eta bueno. Nik uste gauza politia geratuko dela. Eta asmoa, ber, posilote dugun, ba hori, iraian partean zinemaldian argitzeratzeko eta a ber, onartzen digute, bintzat, ez? Eta bertan erakustea. Nik uste, hori, esan dizudan bezala, harik eta memoria bat, ez? Eta hor gelditu da dira, jendeak ezagutu dezat. Eta batez ere ez, garai hartakoak zerbait baino, hemen eta orain daudenak, denboraiek edo bizi izan ez direna gazteak, eta horrela, eta gerorako ere, hor beste memoria, ba, hori, eta testigantza bat. Eta ez dedila geratu bakar-bakarrik hori, ez dakit noizko tesi doktoraletarako, ez da? Orain dik bizi dagoenean. Eta Volanteak ze historia du? Volantea kuriosoa. Ze, ez dakit jo esan dean, Volante baten historia da? Historia, bai, zergatik. Dokumentala? Bai. Bueno, aldez aurretik ere, Volante horrekin ere, badago ere Joseba Zabalza argizkeliari iruñarrak egindako Euskal Memoriaren entzako egindako liburu batean, gogoan izateko, nola esaten da, izenak, liburua, 107 edo horrenguru kasu, ba hori, estatuko biolentziak edo eragindako kaltek, ez da horrela esu kontuk. Ba, historia da, ba hori izan zela, eta hor bertan agertzen da, eta, bueno, etxen daukagu, ez, ba hori izan, Nere aitak, anaiaren kotxea egon zen agertu gabe, ba, egun batzuk egon zen agertu gabe. Astebete. Eta gero, ja, miatuta izan zen toki batean, ba, 7 egun batera edo horrela, hor bertan agertu zen. Garo, parte hori, nahi zuzu kontatu jo, baina zeharena, nola polizi frantsesek zer, ez duten ezer, ez... Hasi ziren bilatzen, desagertu zenean, hasi ziren lagunak eta akideak eta hasi ziren bilatzen kotxea eta ez zuten aurkitu, aste betez edo, eta orduan,
izan zan ja gero orduan, lehenbiziko reivindikazioa, handik bi egunetara edo agertu zen kotxea, eta agertu zen, nonbait, jendea bila ibili zen inguruan. Oian alde etorbidean. Ez, eta bueno, ja, pizkara moztutzeko horren luzez egitearen, baina ba, nire aitak, bueno, pues, jo, pues, kurioso ere guk edaman behar izan genuela, zera, nola esaten da, desguazera kotxea. Eta desguazera eraman aurretik, ba, jo, pues, behar bada, pues, Jose Miguel gugitako zerbait berekin izateko, ez? Falta zaizun semearen zerbait izateko berak ukitutakoa esan dezagun fetitxe moduko zerbait eta ba, bururatu zitzaion volantea kotxetik kentzea eta etxea eramateak volante hori. Eta horrekin horrela, pues bueno, ba, Alforja eta Toledo eta ba, bururatu zitzaien ere dokumentalaren izena horrela izatea, volante baten historia, pixka bat, aber, ze 40 urte hauetako ba, historia hori, ba, hori kontatzeko asmoz. Bueno, ja, aurrera batz. Eta, bueno, ikusentzulei gogoraraziko dizuet, mezurik bidali nahi izan ezkero, Naparra Foroa traolarekin bidali ditzakezuela. Eta uste, ja, mezuren bat badaukagula, bai? Ekarri, eskerrik asko. Ia, estatuaren borondate eza ikusirik, zer egin dezakete Euskal Herriko erakundeek halako eskubide urraketen aurrean. Euskal Herriko ulertzen da, batzuek Euskadi deitzen dutena, gehi Nafarroa. Biharko duetan. Euskal Herri osoa. Implikazioa. Ez? Implikatzea baino sakon, ez? Eta batzutan hitz egiten dena edo esaten dena, gu gaur egunean ere Nafarroko parlamentuak hitz potxolok, hitz politiak, bueno, vale? Baino hitzetik ekintzetara pasa beharreko liratekeela, ez? Ba, ez dakit, senduago ikusita o ez dakit, nik, zena zer, ba, ez dakit jontzu. Ez, nik ez... Joan, lehen esan dizut, bigarren, bueno, liburuaren jarraipena egin beharko duzula. Ia motibo onik dagoen egiteko, ia motibo onen bat dagoen eta positibon bat dagoen, baina, bueno, bitartean, ez dakit. Baina, bueno, moztu zaitut. Ez, hori, eta nundik iriki liteke nik uste hori karpeta seguro oraindik zabalik daukazula eta seguro oraindik gauzak izarian ere iristen zaizkitzula, ez da? Ez da bukatzen, bai, bueno. Baina, bueno, hemendik aurrera zer, ba, bueno, alde batetik nik uste dut evidenteena da bigarren induzketa famatu hori egitea. Hori da, lehenbailen egin beharko litzateken gauza bat. Nik hori, Ego Euskal Herriko instituzioak egiten aldute zerbait hori bultzatzeko, ba ez dakit. Hombre, suposatzen dut, implikazio politikoa baldin badute, ba bai, joaten alko dira, kongresuan, gobernuaren aulkietara, eta esan alko liekete behar bada, esaizue, joder, hau, ia, esaizue, Frantzian dagoen juezari, juez enlaze horri ia mugitzen duen. Bueno, baina esan nahi dut, hortik aparte legalki nik ez dakit. Esan nahi dut, implikazio politiko minimo bat balego, ba, seguru gauzak bultzatu alko luketela. Azteko hori, gutxenez hori egiteko, ez? Gero, hor gelditu dira fleko batzuk, bueno, pues, kotereten ba, omen dago, induzketa gintzenean, jendarmeriak esan omen ziren eneko eta abokatuari eta bar, ba, omen daukatela frantsesek ilotz bat agertu zena kotereten oindela ez dakizen bat urte, eta ez dakitela norena den, eta oindela urte pare bat edo ziburun zen, ba, ziburun ere agertu zen beste, hori ere prensan agertu zen, ba, agertu zen beste ilotz bat, trenbide onduan, eta esaten zuten... Pesetak zituena, zera... Peseta batzu zeuskela, arropa ondar batzuk ba omen zeusken, eta peseta batzu zeuskela, eta esak izan, da, bueno, pues, esate batera, ez? Es.
juezari eskatzen zaionean beste konfidente horri buruzko informazioa eta claro, juezak eskatzen die estatuko segurtasun indarrei eskatzen die atxilotu ezazue Arnau de la Nuez eta ekarri eta deklaratu bezala. Eta segurtasun indarrek esaten dute ez dakigu non dagoen. Bueno, ba, behar bada, ba, hori ere azkartu eta bultzatu edo presioa egin topa dezaten. Esan edo, gauzak egiteko badaude batzuk, nik uste, baina, gara, hortako, zuri, gogoa euki behar da. Eneko, foro sozial iraunkorrak bortxazko desagarpenei buruz esan dakoa, demorazko aztela, herritarren artean izua eragitea da estrategia. Esan nahi dut, hori, hau ez da zuen familiari, tokatu zaio hau jasatea, baina hau ez da kontu partikular bat, hau gizarte osoari dagokio. Guri tokatu zaigu zuzen, baina claro, horrexeko gauzak ere, ba hori, gizarte batei ere eraso bat da. Honen harira ere, ba, diralizen izkidanean zea, nola esaten da, galderak eta bar, nik hemen txe daukat, ez dakit, bueno, hau ez da propaganda kontrakitea, eta honek ere aipatzen du bere liburuan, nik irakurri nuen Alberto Barandianan idazlearen ez zaigu ahaztu, Argentinako inguruko, bueno, desagertzen, eta nik uste nahiko ondo zehatzen duela, ez sentipenak adibidez azkegu ere, baina ez bakarria pertsonalki edo, zera, baina baita ere zer sentitzen duen zera gizarte batek, ez, baina zuzenean ere irekurriko dizuen momentu batean, importaz bat zezu, eta baina urteak joan dira, eta denboraren igadurak itxaropenak eta animoak ere poliki amatatzen ditu. Ezarian, heltzen den eriotza ikusezin hori da makurrena. Gogoa, esperantza ere hiltzera behartzen zaituzte, hori da gogorrena. Doluentzat badira ere epe desberdinak, bi urtera egiten da hildakoena, baina desagertun batena hori ez da inoiz bukatzen. Eta horregatiken, eta momentuz behintzat, earki asko adirazita dagoen bezala, ba, jonen zea, ba, Naparroaren diken kasu irekia da. Hortan? Eta hori dolua. Doluak hor jarraitzen du, baina ez da bukatzen. Jon, liburuan ez tezu hartu zea kontatzaile neutralaren papera, Yes. Guzti egiten zera. Bai, hori izan da, hasieran egin nuen beste, gau, luzea izan denez, nik urte betean amaitu behar nuen, baina, bueno, gauza luzatzen joan zen, amaitu nuen amalau hilabete pasata, eta orduan asko ze aseptikoagoa zen, ez? Nola baita esan. Baina gero berriz ere orduan hasi zen itxoite hori berriz bueno, orduan lehenbiziko zulua egin bitarteko hortan. Segitzen duzu orduan bai erabat informazioa jasotzen eta bueltak ematen eta orduan momentu batetik aurrera ez dakit exaktamente zergatik, baina pentsatu nuen gehiago, bueno, informazio gehiago sartu behar nuen, da buelta, liburuari buelta hundi eman behar nion, eta ja, pues ez dakit, modu aski berezko batez, ba, atera zitzaidan, gehiago implikatzea. Eta are, ba, nik usteak, ditudan usteak esatea ere, da hori ez dakit ona edo txarra den, baina ala gertatu da. Hori, bustiz erala. Eta bueno, autokritika ere egiten duzu eta lehen aipatu dugu sektarismoa. Hauxe diozu. Sektarismo umel, lika eta erraldoi batek blaitu gintuen gu ere, orduko ezker abertzaleko oinarriak. Sektarismoa beti egan hemen gure inguru hontan. Nik esan nahi duena da, hor lehen aipatu dugu, ez? Ba, autonomo batzuk esan zutenean eta izan ote zen, ba, orduan
hor sortu zen borroka politiko bat. Hor erdian gelditu zirenak seguru asko izan ziren familiarrak, ez zirenak ez batekoak ez bestekoak, baizik eta beren familiarra nahi zutena berreskuratu, baina ja hor sortu zen horko aurkakotasun politiko hori eta kontu politiko hori. Orduan momentu batean nik uste dut norbaitek esan zuen, bueno, alegia, konturatu beharrean zer nolako astakeria zen gertatzen ari zena, dana neurtu zen pixka bat interes politiko, momentuko interes politikoen arabera, ez? Hori oso ez da inor justifikatzeko, baina hori orduan ala zen mundu guztiakin. Honi bintzat ala bizi izan dut beti, orduko kontu politiko horiek edo eta ikusten zenituelako, ez? Ba, kontua zen norberaren bandera aurrera ateratzea eta horretarako aldamenekoa apurtu edo apartatu edo egin behar balin bazen bala egiten zen, ez da. Segurutik politikoa berez nahiko horrelakoa da. Nik kanpotik esaten dut, baina iruditzen zait, ez? Baina, jode, momentu hortan oso akusatua zen. Eta horregatik, ba, nik uste dut ezitzaiola kasuari momentuan eman behar zitzaion garrantzia eman. Naizta, bueno, hala ere, horre badago hemerotekan ere, ba, Patxi Etxeberriak egindako adierazpen batzuk prentsan esaten duna. Zergatik ez du inok salatzen ze gertatzen ari den. Bakarrik salatu dute Herri Batasuna, MC eta ez dakite eta beste gainerako zergatik ez duzu ezer esaten. Ez nahi dut ez dela, oza, nik egiten dut ikuspegi horretatik, baina nik uste dut nahiko gauza orokorra izan zela, ez? Bere momentuan. Badago gauza bat gero begira, Mikel Zabalzaren arreba batek oindela gutxe egin zioten prentsan elkarrizketa bat, eta horrek niri utzen ninduen pizka bat, hola, ez? Esaten zuen titularrean jarri zuten. Egon zen erantzun, herri erantzuna egon izan ez balitz, Mikel gaur egun beste desagertu bat izango litzateke, esaten zuen. Eta, jo, bueno. Iaia mutu gelditzen da bat. Edo iaia gabe, egia esan. Bueno, ba, nik uste dut, ja, honen bestez, gaurkoz hemen utzeko degola. Ia aurrena bide honen jarraipenari buruz hitz egiteri da on. Eta, bueno, ez dakit beste zerbait esateko aldin badezu eta nadala, eneko, ez. Bueno, eskerrak bioi. Testigantzan gatik, ausnarketan gatik, lan hau egiteagatik, Jon. Eta, bueno, ba, opadizuet, zuri, Jon, Naparra kasu itxia liburu idaztea. Eskerrik asko. Eta zuri eneko atxedena hartu alizatea. Gara ia badala. Hori. Esker. Eskerrik asko, eskerrik asko Martin Ugalde foroari ere, bukatu baino lehen, eta hemen teknika kontuetan ibilizareten guztiei ere, ba, eskerrik asko.